Lisabo bera eslekuekin harreman badaukala, adibidez, aurreko diskoekin ta horrela, argazkiak hartzen genitunean, galderrekin hartzen ginen eta argazkiak begiratzen genitunean, ia gehienak, gustuak genikun gehienak, tonbiak eslekuak ziren, lekutxak ziren. Agian momentu horretan, ez zukaten, momentu horretan zuzaude puntu horretan eta ez dauka zer esanik. Eta ez dakit, uste dut berez izena ez lekuak gizaurekin harreman handia daukala. Argazkiak dira, hitzak niretzat ere. Badu esaldi batean aurkitzen zara eta ikusten duzu hor unibertso bat. Hori da, niretzat, bueno, ez gira batere objektiboak berarekin, maitzurekin. Ohiko lana bost, bueno, hain bostak egiten dugu. Lokalera bostak joaten gara, bera ez da lokalera joaten, ez da martxe ere. Beti beraikin egiten dugun lana da, gure berestela batian, igual, ba, grabetekin eta bueno, hau da. Eta gero, ba, igual, grabatuta edo maketekin dauden nian, ba, grabazioa dauden nian, ba, beraik sartzen dira en juego. Eta, bueno, igual, nola zuzenean, ba, no, bakarrik behin egon dugu konzertu bat maitarekin.